Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko bai udalkideak, bai udal teknikariak eta baita gerturatu zareten herritarrak ere ekaineko ohiko osoko bilkura burutuko dugu gaurkoan, San Juan egunez eta beroa itzela delarik, espero dut jarri ditugun haize gailu hauek laguntzea neurri batean gaurko udalbatza hau eramangarria izaten. Ez daukagu oso gai zerrenda luzea, baina, espero dezagun ongi eramateko moduko udalbatza izatea. Aztergaien zerrenda jasota dezute eta ekingo diogu ongi baderitzozue lehenengo puntutik. Lehenengo puntuan 2026ko urtarrilak 29 eta otsailaren 26ko akten onarpenari buruzkoa da. Ez dakit zerbait esateko asmoa dagoen. Onartutzat eman dezakegu beraz, bi akta horiek onartuta. Bigarren puntura pasako gara. Bigarren puntuan Josu Alvarez Jeregi jaunaren patrono karguaren uko egitearen berri ematea da, Arma Plaza Fundazioari dagokiona, eta izendapen berria PSOE-ren ordezkaritzan proposatzea. Ekainaren 9an Alderdi Sozialistako ordezkariak erregistratutako idatziaren arabera, aditzera ematen da Josu Alvarez udalkideak Arma Plaza Fundazioko kide izateari uko egin nahi diola, eta idatzi berean proposatzen da PSE-ren izendapen proposamena Nomi Odriozola udalkidea ere izatea, eta, ez dakit zerbait esan nahi dezuten horren inguruan, ez? Berri emantzat, norbaitek gehiago zerbait esaterik badu. Berri eman da, beraz. Hirugarren puntura pasako gera. Hirugarren puntuan 2026ko maiatzeko nominari buruzko 2026-1610 zenbakiko alkate dekretuaren berri emateari dagokiona da. Eta hemen, pixkat egingo dut azalpen bat gertatutakoari buruz. Kontu hartzaile jaunak maiatzeko nominari erreparoa jarri zion ekainaren lehenean, eta erreparo hori altxa beharrean aurkitu nuen nire burua udal langileek beraien soldata arrazoizko data batean jaso ahal zezaten. Honen berri ematea udalbatzako puntu berezitu batean egin behar dela jakinarazi didatenez, zuen jakinaren gain jartzen dut gertatutakoa. Azalpen gehiagorik behar baldin badezute, esango didazute. Ni saiatuko naiz esplikatzen aldudan laburren eta testungurua ongi ulertu dadin. Erreparo hori azken finean prozedura tekniko baten aldetik dator, eta prozedura tekniko hori bi ardatzen ikuspegitik jorratu nahi nuke. Alde batetik, hilero bezala nominen txostenak barne sailetik bideratua izaten da, eta hala izan zen maiatzean ere, eta ohikoan nomina fiskalizatu egiten da eta hilabeteko azken egunean burutzen dira lansarien ordainketak. Maiatzean baina, betiko datan bidalita ere fiskalizaziora, ekainak bateko datan fiskalizatu zen txostena eta erreparo bat jarri zitzaion. Bigarren ardatza da erreparoaren arrazoien inguruko zergaiteak azaltzea. Eta honei buruz esan behar dut, langile baten altaren edo kontratazio berriaren inguruko prozeduran oinarritzen dela udal langile guztien lansariak ordaintzaren inguruko erreparo hau. Kasua da, epai baten aginduz, udalak langile bat kontratatzera behartua izan dela, eta epai hori betetzerakoan, udal langile hori altan eman zen maiatzaren zehar. Esan beharra dut, epaia jasota udal departamentu desberdinen arteko bilera bat burutu zela. Bilera horretan, asmoa geneukana zen, koordinatzea sail desberdinen artean nola burutu behartzen epai horren agindua langile hori kontratatzerako garaian. Bilera horretan egin beharrekoak zehaztu ziren eta zehaztapen horietan etzen aipamenik egin agindua betez kontratazio hau burutu baino lehenagotik kontratazioa bera zenik fiskalizatu egin behartzena. Are gehiago esango dut, 2024an
antzeko beste egoera batean aurkitu ginen, eta garai hartan ere etzen kontratazio hori aurrez fiskalizatu, izan ere epai baten betetzea zenez, agindu bat bete beharrean aurkitzen garenez, agindua bete egin genuen. Baina kasu honetan, eta ekainaren lehenean, aipamena egin zitzaigun, nominak oraintzerako garaian, aurrez kontratazioa fiskalizatu egin behartzela. Egoera horretan aurkitu ginen, eta egoera aztertu eta gero, ekainaren 2an, egoera bideratzeko zenbait bilera egin genitun goizean zehar urgentziaz, eta mahai gainean zeuden aukeren artean lansariaren ordainketa balio goreneko gaia zela kontutan hartuz, egun berean erreparo altxatzeko dekretua egin zen, nominen ordainketak agindu ziren eta nominak hurrengo egunetik aurrerakoan ordaindu ziren, langile bakoitzak zuen banku entitatearen arabera. Egunean bertan, hilearen 3an bertan edo hilaren 4ean kobratu zirelarik. Ez dakit argi geratu den, zerbait aipatu nahi den, gaiaren inguruan. Zure da hitza, Maria? Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Gure aldetik bakarrik esan, ez dakit lehenengo aldia den horrelako zerbait gertatu dela Hondarribiko udalan, denok seguro espero dugu berriro ez gertatzea, eta bai deigarria egiten zaigu azken aldian bai kontu hartzailetzarekin, beste saiekin, ez dakit hainbat arazo, kontrako txosten, ez dakit zer den faiatzen duenak, baina espero dugu horrelako zerbaitek berriro eragina ez izatea langile eta zinegotzien ordainketetan, ze, bakoitzak badauzka bereak ordaintzeko eta seguro garrantzitsua dela denentzat egunean bertan kobratzea, besterik ez. Besterik? Bai Josu, zure da hitza? Simplemente bakarrikan ezan, nik etxe honetan da azken 20 urte eta 19 urte. Eta izan da lehenbiziko aldiz, holako gertaera izan dezala. Espero dut, holako gauzikan ez gertatzea gero ere. Azken finean, jendeak konpromisoa ditu egin azkenean, eta egun batzuek, jendeak ordaindu behar du, eta bate baino gehiago izango litzateke problema, ez da. Bekarrikan eskatu ez dezala holako gauzikan gertatu urrungo hiletan. Zerik ez. Eskerrik asko, besterik? Nik ere espero dut. Gehiago esango dut, ez nuen espero horrelako egoera baten aurrean aurkitzea. Emandako azalpenetan esan dudan bezala ez da egoera berri baten aurrean aurkitu garela udalean, ez da prebisiorik egin etzenikan, baizik egoera honen aurrean edo gertatutakoaren aurretik koordinazio bilerak egin ziren, nola burutu behar ziren gauzak hitz eginda zeuden, fiskalizaziora nominak ordaintzeko txostenak bidali ziren beste aldietan bidali izan diren bezala, eta prozedura tekniko batean oinarrituta, oztopo baten aurrean aurkitu gara. Eta udal gobernu honen aldetik, oztopo egoera baten aurrean, nola jokatu dugun, uste dut azkarrago ezin. Izan ere, aipatu dudan bezala, ekainaren batean oztopo bat agertzen dela jakinarazten zaigu, eguerdiko ordu 2 edo gutxi gora bera, eta ekainaren 3an egoera bideratu egiten da. Ekainaren 3an bertan, udal teknikari askok lan eskerga handia egin da gero, lortzen da egoera bideratzea. Beraz, uste dut, ezer osoan, noski, niretzat lehenengoa, nik sinatzen ditudalako ordainketa guzti horiek, eta ordainketa hori egin ezin ahal izatea ekainaren lehenean hilabeteko nomina batena, niretzat lehenengoa, zailtasun horren aurrean nola jardun. Baina, garbi daukat, udal honetan dauden udal teknikariek egindako lan eskerga egoera bideratzeko izugarria izan dela. Uste dut inork ez genula espero horrelako egoera baten aurrean, etzela aurrikusi ezin ziteken zerbait, mahai gainean egon zen aste batzuk lehenago, jarduna ohikoa izan da,
etzen egoera berri bat, etzen kasuistika berri bat, baizik 2024an esan dudan bezala egoera hori ere eman zen eta etzen traba hau azaldu. Orain, ekainaren lehenean, jarri dire mahai gainean, maiatzekoa eta duela 2 urtekoa. Beraz, gure aldetik traba guztien aurrean, lan eskerga hori teknikari egitea eskatuko diegu, baina egoerak bideratzeko momentuan, uste dut, azkartasunez, borondate honez, eta ahalik eta azkarren erantzun dela. Esan dudan bezala, hilaren 3 eta 4 kobratu ziren nomina guztiak, uste dut, arrazoizko epe batean badela, gertatutakoa gertatuta. Bai, Maria? Zalantzarik gabe oztopoa denbora rekor batean gainditu egin da, hor ez dago zalantzarik, baina azken aldian, ez da lehenengo aldia, kontu hartzailetza, alkatetza edo beste saien artean sortzen direla horrelako desadostasunak, eta horretan fijatzea espero dugu, hurrengo batean oztopo hoiek gainditzeko esfortzua ez egin beharra, baizik eta lehenagotik oztopo hoiek iristea. Bai, ados nago, denok espero ez dutela hori, baina hau gertatu egin da, eta hori berriro ez gertatzeko, aurretik neurriak hartzea, eta ez gero gertatu dena eta gero. Besterik ez. Besterik? Noski, baina uste dut azalpenean esan dudala, kasu honetan ere aurre bilerak egin zirela, koordinazio bilerak egin zirela, egoera hau gertatu etzedin. Eta koordinazio bilera horietan gai honen aipamenik etzen egin. Orduan, ni saiatu naiteke, nik egin ditzaket, edo udal langileek egin ditzakete egin behar diren bilera guztiak, eta momentua adieraztekoa baldin bada, kasu batean, non lansariak ordaindu behar diren, hilaren batean egiten baldin bada aipamena, horren aurrean erantzun egin beharko dugu. Baina kasu honetan eman ziren koordinazio bilerak denbora luzez egindakoak, bazegoela aukera egiteko, eta, kontu hartzaietzaren eta beste sail batzuen artean sortu daitezkeen zailtasunen edo arazoen aurrean, uste dut, Maria, zu jakitun zarela nola funtzionatzen duen horrek, uste dut bizitu dituzula zailtasun guzti horien oinarriak, uste dut askotan ez dituzula ulertu zergaitik sortzen diren egoera guzti horiek, niri ere batzutan gertatzen zaidan bezala, ez ditudala ulertzen zergaitik suertatzen diren zenbait egoera, baina suertatzen dira. Eta kasu batzuetan ezarritako irizpide batzuk baldin badaude eta irizpide horiek funtzionatu izan baldin badute urteetan zehar, batean irizpide bat aldatzen duenean norbaitek, nik ezin dut esan irizpide hori ez duenik aldatu beharrik. Nik eskatzen dudana da irizpide hori dagokion denborarekin eta dagokion momentuan egitea. Ni naiz lehenengoa prozedura guztiak hobetzearen aldekoa naizena, baina uste dut oso garrantzizkoa dela prozedurak hobetzerako garaian planifikazio batekin egitea, denborarekin lantzea eta aurrera begirakoak izatea. Ez dut uste, edo behintzat ez naiz eroso sentitzen, 2026ko ekainaren batean, maiatzeko lansarien inguruko eta 2024ko beste epai baten inguruko arazoa mahai gainean jartzea bidezkoa denik, izan ere horrek eragiten baitu, egunean bertan erabaki batzuk hartzera. Eta ez dut uste egokiena denik, egunean bertan korrika eta presaka horrelako erabakiak hartu behar izatea, baizik, niri behintzat gustatzen zait, planifikazioz, horretarako egiten dire koordinazio bilerak, kasu honetan egin ziren bezala, denboraz eta aurrera begirakoan ezartzea dagokion hobekuntzak. Baina, nik horrela funtzionatzen dut, zuk beste modu batean funtzionatuko duzu edo berdin, teknikari bakoitzak 150 langiletik teknikari bakoitzak funtzionatuko du modu batean, eta kasu honetan gertatu zaiguna hau da, eta hemendik aurrerakoan nola funtzionatuko du, nik ezin dut bermatu bakoitzak nola
egingo dion aurre egoerei. Josu, ja? Josu, zurea da hitza, baina bigarren txanda pasatu da, ez duzu hitzik hartu. Eta puntuak itxi egin behar dira. Izan ere, badakizu nolakoa den udalaren funtzionamendua, eta betiro gaude gai berdinean. Oso motzean. A ver, simplemente decir que yo creo que lo que ocurre, y lo que ha ocurrido además, es un tema natural. Y es que el funcionamiento de los interventores, ya sabemos que hay criterios diferentes. Yo creo que son respetables unos y otros. En este caso ha habido un criterio diferente en cuanto al tema del procedimiento y simplemente ha ocurrido lo que ha ocurrido. Pero no hay que darle más importancia. Es decir, si hace 2 años, cuando hubo el tema de otro caso, se realizó de otra manera, esta vez se ha resuelto de otra manera, pues porque había esta situación, pero hay que cogerlo con naturalidad. Son criterios diferentes de los interventores con todo el respeto del mundo. El otro, el que sea. Y eso es lo que ha pasado, pero tampoco no le vamos a dar más importancia. Ha ocurrido, se ha subsanado, se ha hecho lo posible y ya está. Pero cada uno tiene sus criterios y hay que respetarlos, punto, nada más. No queremos decir más. Uste didazu harrituta perplejo, izan ere ez dakit norbaitek errespeturik ez duen erakutsi, errespetu osoz jaso den ebazpena, eta egin beharrekoak egin dira errespetu osoz ere. Nik espero dudana da, hartzen diren erabakiak ere errespetatuak izatea. Baina hemen gertatu dena ez da lanketaren aldaketa bat. Prozedura, aurretik ezarritako prozedura berdinetan jokatu da. Orduan, esaten denean horrelakorik berriro ez gertatzeko, zuek esan diazute, bai alderdi sozialistak eta bai alderdi jeltzaletik esan diazute, espero dezutela horrelakorik berriro ez gertatzeko, orain Josu esatea, teknikari batek irizpidea aldatzen baldin badu errespetu sartu behar dela eta deportibitate sartu behar dela, hombre, nik hartzen dut errespetuz. Baina horretarako egin ditugu aurretiazko bilerak, egoera hauek ekiditeko. Eta hori da azaldu dizuedana puntu honetan, horrelako egoerak ekiditeko lehenengo borondatea dugunak gobernu taldeko kidea gera, eta ez daukagu zertan korrika eta presaka inori beraien lanean eguneroko gauzaetan aldatzeko beharrik izan beharrik baldin eta aurrez programatu, planifikatu eta gauzak burutzen baitugu. Noski errespetu guztiarekin eta espero dut besteen aldetik ere errespetu berdina izatea. Berri eman da beraz 3. puntuko alkate dekretuaren berri emate hau. 4. puntura pasako gara, ongi baderitzozue. 4. puntua da Botxanitz, EAJ, PNV eta EH Bildu udaltaldeek aurkezturiko proposamena foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrenari buruzkoa. Saiatuko naiz azalpen txobat egiten gainetik eta gero ebazpena irakurriko dizuet. Bergarako udalak maiatzean mozio bat onartu zuen, neurri batean memorian oinarritutakoa da, baina baita ere etorkizunera begirako ikuspegi bat ere badaukala, gaur egunari eta etorkizunari begirakoa. Eta alde horretatik, 2026. Urtean hainbat urte muga edo betetzen diren honetan, aipamena egiten da 1876. Urtean Euskal Foruen edo bai Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiako foruen abolizio bat gertatu zela bigarren karlistadaren amaieraren testu inguruan, baita Nafarrokoa ere eta baita ere aipamena egiten du Frantziako iraultza, hau da, epe lehenagoko batean 1789-80. Urtean testu inguruan, Frantziako iraultzaren testu inguruan, iparraldeko herrien foruak ere abolitu egin zirela.
Eta bestalde, 1976 urtean, hau da, foru abolizioen 100. urte urrenean eta frankismoaren edo diktadura garaiaren amaierarekin batera, Bergarako herrian hainbat alkate elkartu zirela lurralde historikoen edo eskubideak defendatzeko borondatez. Hori aitortzeaz aparte, baita ere egiten da nolabait proposamena gaur egun bizi dugun testuinguru honetan ere, lurralde historikoen edo Euskal Herriaren estatus politikoaren defentsa egiten da, eta etorkizunera begirakoan ere estatus politiko honek Europar Batasunean izan beharreko lekuaz edo kokalekuaz aipamena egiten dute Bergarako udalean. Eta behin erabaki hori hartuta, udalerri ezberdinoi bidaltzen digute proposamena, beraiek hartutako erabaki horiek gure herrietara ere atxikimena eskatuz. Eta erabaki honek 7 puntu ditu, irakurriko dizkizuet. Lehena, udalak bat egiten du alkate mugimenduaren 50. urtenaren eta foru abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Bera eta Zuberoako euskal lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain aitortzen du 1851ean Nafarroa Garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela. Era berean aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi, ez da herri borondate demokratikoaren ordezko kanpoko erabakiz deusestatu ere. 3. puntuak esaten du udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela, historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu, 2 estatutan kokatuta eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa, eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. 4. esaten du, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea, eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea, gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. 5. Udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromiso hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. 6. Udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin. Alkateen mugimendua gogoratzeko, 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Eta 7. Udal honek mozio hau helaratziko die Euskal Herriko gainerako udalei, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako batzar nagusiei, Eusko Legebiltzarrari eta Nafarroako parlamentuari egoki joz gero, berorri atxiki dakizkien. Hau da mozioak esaten duena, eta udal taldei irekiko diogu balorazioak egiteko erronda bat. Ahotsanitz udal taldetik hasiko gara, Aitzol mesedez. Bai, arratsaldeon guztioi. Gaur garrantzi politiko eta historiko handiko mozio bat ekarri dugu osoko bilkura hontara, EAJ eta EH Bildu taldekin batera sinaturikoa. Gure herriaren erabakitzeko eskubidearen aldeko borrokan mugarri izan diren 2 urteurren gogoratzen ditugu. Batetik,
foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik, Bergaran bildu zen alkate mugimenduaren 50. urteurrena. Agotxan hitzetik ordea, ez dugu gertakari hauek nostalgia instituzional hutsal batetik irakurri nahi. Guk irakurketa historiko, sozial eta ezkertiar batetik egin nahi dugu. 1876ko uztailaren 21ean, bigarren karlista den amaieran, estatuko botereak gure foru erregimena deusestatu zuenean, ez zituen lege zahar batzuk bakarrik ezabatu. Garai hartako burgesia kapitalistak bultzatutako estatu eredu uniforme eta zentralista ezarri ziguten, mendeetan zehar garatutako antolakuntza kolektiboak, herri lurren tradizioa eta euskal lurraldeen burujabetza instituzionala suntsituaz. Ikuspegi ezkertiar batetik begiratuta, foruek, bere garaiko kontraesan guztiekin, muga bat jartzen zioten dena merkantilizatu nahi zuen kapitalismo zentralista eta basatiari. Historiak erakutsi digu ordea, burujabetza galtzeak beti dakarrela herri klaseen eskubideak galtzea. Horregatik, 1876koa gogoratzea, herri baten borondatearen gainetik egindako inposizio antidemokratiko bat salatzea da. Mende bat geroago, 1976ean, Franco diktadora hil eta ia urtebetera, Euskal Herriko plaza zein udal bihurtu ziren berriz erresistentziaren motor. Bergarako alkateen mugimenduak argi utzi zuen herritarrengandik gertuen dauden erakundeak, hots udalek, hobeto ulertzen dutela herriaren borondate demokratikoa. Bergara hartan bildu ziren hautetxiek, Jose Luis Elkoro buru zutelarik, ez zuten iraganera itzuli nahi. Eskubide historikoak eguneratzea eskatzen zuten ikuspegi demokratiko, sozial eta nazio ikuspegi batetik. Orduko alkate eta zinegotziek bere gain hartu zuten erantzukizuna. Ulertzen zutelako benetako demokrazia betik gora eraikitzen dela. Udaletik naziora. Zergatik aldarrikatzen dugu eta dakarkigu gaur 2026an? Bada eztabaida honek gaurkotasun osoa duelako. Agotxan hitzetik behintzat, argi daukagu. Subiranotasun politikoa da justizia soziala bermatzeko tresna nagusia. Ez dugu autogobernu handiagoa nahi arrotasun identitario hutsalagatik. Burujabetza behar dugu gaur egungo erronkei erantzuteko eskumen mugatuekin lotuta gaudelako. Zerbitzu publikoak defendatzeko. Tresna legegile eta fiskal osoak behar ditugu privatizazioei aurre egiteko eta osasungintza zein zaintza sistemak indartzeko. Etxebizitza eskubidea bermatzeko. Eskumen osoak behar ditugu gure gazteak hondarribitik kanporatzen dituen espekulazio higiezinari aurre egiteko. Trantsizio ekologiko justu bat egiteko. Oligopolio handien interesen gainetik gure energia eta lurraldea defendatzeko burujabetza behar dugu. Hondarribiak ezin du albo batera geratu oroimen historikoaren eta etorkizuneko erronken eztabaida honetan. Proposamen honetan, Euskal Herritarron eskubide politikoak iraungi ezinak direla berresten dugu. Baina batez ere, konpromezua hartzen dugu, herritarren hitza eta erabakia erdian jarriko dituen udalgintza indartsu, garden eta ezkertiar bat eraikitzen jarraitzeko. Gure aurretik, askatasunaren eta herri honen alde borrokatu zirenen oroimenez eta Euskal Herria burujabe justu eta berdinzale baten alde, Agotxan hitzek aldeko botoa emango dio proposamen honi. Mila esker. Eskerrik asko, EAJaren izenean, Gonzalo, zure da hitza. Bai, arratsalean denekeri, gure boska aldeko izango da, gainera garrantzia handiko mozio bat ekarri gu udaletxe honetara, duela 150 urte galdu genituen foru guztiak lurraldea historikotan, eta gero duela 50 urte hasi ginen berriro eraikitzen gure eskubidea eta gure autogobernuaren indarra. Oraindikan autogobernuaren indar guztiak hori ez ditugu berreskuratu eta horretan lanean jarraituko dugu. Beraz, gure bozka aipatu dudan moduan aldeko izango da. Eskerrik asko, Alderdi Sozialistaren izenean. Josu, zure da hitza. Bai. Con motivo del 150 aniversario de la abolición de los fueros y del 50 aniversario del movimiento de alcaldes. Replica Mocioneri. La moción que se nos presenta, cargada de hechos históricos y efemérides, nos sorprende. Y no lo hace
por la pretensión de conmemorar hechos del pasado realmente reseñables. Nos sorprende por lo poco que el nacionalismo vasco ha actualizado su planteamiento político, recuperando reivindicaciones más propias del ananismo fundacional que de la actualidad programática de 1977 y los planteamientos rupturistas de 1978 planteados por otro sector del nacionalismo vasco. Y ya de paso, también llama la atención la ausencia de la efemérides al concierto económico de febrero de 1878, verdadera ventaja fiscal lograda por las diputaciones forales vascas, en condiciones muy ventajosas y superiores a las forales anteriores. Pero debe ser que quienes esto proponen o no se acuerdan de este pequeño detalle o es que no les interesa. Siguiendo con el texto, este incurre en graves anacronismos mezclando la Revolución Francesa, la ley de 1841, la de 1876, la soberanía popular y el autogobierno del País Vasco. Es una combinación compleja que merece ser analizado. La Revolución Francesa, que supuso la muerte del último rey de la merindad de ultrapuestos, provocó un enorme efecto centralizador que todavía perdura en gran medida. Esto fue el resultado de la aplicación de las ideas de la Ilustración y el fin de la sociedad estamental, en la cual brillaba por su ausencia la soberanía popular, estableciéndose en su lugar un sistema electoral con representación ciudadana. Llama la atención la afirmación de que las normas mencionadas se impusieron por encima de la voluntad popular. ¿Pero de qué voluntad popular estamos hablando? ¿De los gauchos? ¿De las grandes propiedades agrarias? ¿De los sectores más reaccionarios del clero? Porque la voluntad popular, tal como se entendemos, ahora nada de nada, y la representación en juntas dependía de los concejos municipales, evidentemente controlados por los sectores más poderosos, no por el pueblo llano, sometidos a arrendamientos y a trabajar como jornaleros, y años más tarde como obreros industriales. Es obvio hacer referencia a las condiciones en las que se encontraban. De todos modos, el texto original no está exento de cierto romanticismo. Don Arturo Campión estaría encantado. Lo que ocurre es que si seguimos idealizando una situación que distaba mucho de ser ideal, distorsionaremos la realidad. Se ensalza también el movimiento municipalista, algo muy de gusto del nacionalismo, y que en 1931 se llevó a una alianza con los sectores más reaccionarios de la sociedad de la época a aprobar un texto autonómico en Estella, plagado de tintes xenófobos, clericales, y a retrasar la autonomía del País Vasco hasta 1936, cuando los sectores progresistas, republicanos y socialistas aprobaron un texto basado en los trabajos de Eusko Iragintza. Este municipalismo ha vuelto a aparecer en la historia reciente del País Vasco. Surgió en el caso que ahora se pretende conmemorar, en tiempos en los que la disyuntiva se situaba entre la reforma o la ruptura, y ha reaparecido en fechas más recientes por la misma intención, desbordar el marco institucional en la que no constaba con fuerza insuficiente. Es una estrategia de utilizar un camino alternativo que habitualmente ha acabado en fracaso en cuanto a sectores que percata de que esto ha sido manipulado por él. Otro. En función de todo esto, encontramos en los términos del acuerdo propuesto varias cuestiones que nos cuesta asumir. Y en el momento en el que el País Vasco goza de las mayores cotas de autogobierno de su historia, se vuelve a mezclar conceptos como nación, Estado, pueblo, singularidad, como probablemente argumentados, recurriendo más al mero argumentalismo político que a una base consistente. Para concluir, nos parece perfecto y necesario recordar el pasado. Sin embargo, no podemos asumir la moción de tal como está presentada, porque emplea unos argumentos inexactos e incluso errores. Eso así, estamos de acuerdo en algo, en el papel decisivo de los municipios de la historia. Lamentamos, no podemos estarlo en el resto de las propuestas. Por lo tanto, nos vemos obligados a posicionarnos en contra de esta moción en tanto no se solventen las incongruencias que contiene y la versión sesgada de la historia que se nos propone. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bilduren izenean. Bai, eskerrik asko. Zure da hitza. Bai, eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Alkaten mugimendutik
mugimenduak bi irakaspen nagusi uzten dizkigu etorkizunera begira. Lehenengoa, udalgintza, hots, udalen ahalmen erreala dela behetik goitiko demokrazia parte hartzailea eraikitzerakoan. Eta bigarrenik, herri batuta gisa lan egiten dugunean, aurrera pausoak eta sortzen den ilusioa askoz nabarmenagoak dira. Hau esan da, eta gure bozka aldekoa izango dela esanez, utziko didazue mesedez omenaldi edo aitortza xume bat egitea gure hiriarekin harreman estua duten bikote bati. Jose Luis Elkoro eta Mari Carmen Aiastui. Biak alabiak aintzindari izandakoak askatasunaren aldeko borroka luzeegi honetan. Eta alkate mugimendu hartan implikazio osoarekin parte hartu zutenak. Mila esker beraz, Jose Luis eta Mari Carmen. Eskerrik asko. Mila esker, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara, foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkate mugimenduaren 50. urteurrenari dagokion Bergarako mozioari atxikitzeko aldeko bozkak. Aurkakoak, gehiengo zonartua beraz. Bosgarren puntura pasako gara. Bosgarren puntua 2026ko 1483 zenbakitik 1756 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematearen inguruan, ez dakit galderarik badagoen. Berri eman da beraz, eta 6. puntua aldiz erregu eta galderari dagokiona, ez dakit zerbait aipatu nahi den. Ez? Ongi iruditzen bazaizue, gogorarazi nahi nizueke, gure asmoa bazela ekaineko udalbatza honekin ikasturteko udalbatzei amaiera ematea, ohiko udalbatzak bukatutzat emango ditugu, baina uztailean aurrikusi dezakegu ezohiko udalbatza bat egitearen beharra, izan ere 2025 ekitaldiko kontuen behin betiko onarpena egin behar da, txostenak oraindik ez daude bukatuta, eta beraz uztailean, ahalik eta lasterren saiatuko gera udalbatza berri hori deitzen, eta harremanetan egongo gara, izan ere batzordea egin behar baitugu lehenagotik, eta hor definituko dugularik zein izango den udalbatza horren data eta ordutegia. Beraz, eskerrik asko guztiei gaur hemen izateagatik, markatu. 7:20 gutxitan amaitutzat emango dugu ohiko udalbatza hau, eta uztailean berriro elkar ikusiko gara. Eskerrik asko denik.